UEMA eta Lekeitioko Azko ikastola beraz lankidetzan. Inor galderari balu, i.goitia abildua lekeitioko ikastola.eus elbidera idatzi lezake, i.goitia, ibon goitia legia, i.goitia abildua lekeitioko ikastola.eus. Hirugarren eta azkenengo praktika ona gaur, praktika honen atala izteko bintzat, eta lehen ere aipatu dizuet mugez, arituko garela, muga administratiboez, elementu esanguratsuak direlako, beste behin ezartzen direna muga administratibo horiek, beste hainbat esparrutan ere eragina daukatelako, zalantzarik ez dela. Eta erabakiak diren neurrian, muga administratibo hori ezartza erabaki bat den neurrian, alda litezken erabakiak ere badirelako, ez? Eta hor ere, aldaketa gerta litezkelako. Muga horien izaerari eta aldatote litezken ala ez, begiratu dio, mugalariak izaten jarraitzen dugu proiektutik, Olatz Aranguren Juaristik, Euskal Herriko Unibertsitateko Hezkuntza Fakultatean Gizarte Zientzien Didaktika saileko irakasleak. Olatz. Ondo, Olatz? Ez nekin dutzegoen? Eskerrik asko. Duzuen bezala, hori mugalaria gara, izena du. Aurreko ikasturtean Iraleko Eibarko zentroan egon nintzen ikasle modura, eta hor ikasle garenean aurkeztu behar izaten dugu proiektu bat, eta hor garatutako proiektua da. Beraz, nire eskerrik beroenak eman baitare, Iraleko lantalde osoari, bereziki tutore izan nuen irakasleari eta irakasle talde osoari, eta baita ere, hori ez, ikaskide izan dituen beste irakaslei. Beraz, hasiko naiz, pixkanaka. Hor ikusten duzuen bezala baita ere, Tokialai ikastetxera itzuli behar nuen, Iralen egon nintzen irailetik urtarrilera bitartean, baina lehenago egon gaben egoen ikastetxe horretan, beraz ikastetxe berria zen, astebete bat egon nintzen ikasturte hasieran, eta bilera zenbaitetan egon nintzen, eta hor ikusi nuen ikastetxeak eremuka funtzionatzen zuela, eta horri keinu eginez prestatu nuen proiektu bat izan zen. Aurrera egingo dut. Hori da, hemen nik azalpena eman bitartean nahi baduzue, proiektu honen mamia, esan dezakegu, Canva bidez aurkeztu nuen ikasleentzako kuadernoa dela. Beraz, espero dut ongi dabilela, QR-a erabiltzen baduzue, ikasleen kuaderno hori begiratu dezakezu zuen mugikorrean. Eta, izenburuak esaten duen bezala, ez da, mugei buruz aritu nintzen, eta, iruditzen zait hori muga hori badago, baina, historian zehar, ez, mugak edo oztopak egon direnean ere, jendarteak asmatu izan du muga horiek gainditzen, muga horiei abantailak ikusten, ez, oztopoak ditugunean, hori ez, beste begirada batekin, pixka bat jolastu muga horiekin, ez, eta, hortik zijoan nire proiektua, bai? Aurrera egingo dut, eta gero beste diapositiba bat badaukazu, oraindik QR kodea pasatu ez duzuenak, pasatzeko, hori da. Eta, aurkibidea, lanaren aurkibidean, ez ikusten duzue, atal horiek landuko ditut pixka bat, eta hemen irudira ekarri dut, Ibanek ere ezagunak izango dituen marrazkiak ziurrenez, Aizpurutxoko bentan dauden marrazkiak dira, Gorka Larrañaga artistak egin ditu, eta zergatik ekarri ditut hauekona. Aizpurutxo ezagutzen duzuenak muga badago, alde batetik Azkoitia dago, baina bestetik Bergara dago. Eta hor, benta batean, taberna batean, zegoen muga hori. Eta orduan, alde batean dantza lotua ezintzen egin, eta bestean bai. Eta orduan, garai horretan ere, jendeak baliatzen zuen muga hori, dantza lotua egin ahal izateko, eta muga horri abantaila atera ahal izateko. Eta hortik pixkat mural edo irudi hauek.
Bueno, ze testu ingurutan landutako proiektua den azalduko dut hemen, bai? Aipatu dudan bezala, Iraleko R6 ikastaroan nengoela landutako proiektua da. Eta hori, ikastetxean egon nintzen astebete horretan, nire tutoretzapeko ikasleekin harremana izan nuenean, ikasle horietako batek aipatu zidan, es que yo vengo de Francia. Eta gelditu nintzen horrela, Frantzia, familiarekin Frantzian bizitzen arituko da, horrelako gauzak etorri zitzaizkidan burura, baina gero konturatu nintzen Hendaiatik zetorrela, bai? Eta ez dakit Tokialai ikastetxea zenbaitek badakit ezagutzen duzuela, baina mugatik oso gertu dagoen ikastetxoa da. Orduan, Hendaiara 2 kilometro ere ez daude, bai? Eta Frantziatik zetorrela azpimarra egin behar horrek, piztu zidan zerbait, eta hori izan zen, ideia hau garatzeko erabili nuen aitzakia, bai? Eta, bueno, neu ere, han lanean egon nintzen bitartean, Hendaian bizitzen egon nintzenez, egunero muga pasatzen ari nintzen, mugalari bihurtuta nengoen, eta, bueno, horrek ere eragin zidan proiektua garatzeko, bai? Eta, bueno, ikusten nuen, muga inguruan, egunero, migratzaileak zebiltzala, ordu txikietan ikusten zirela, polizia postuak kendu ere egin gabe egoten zirela, eta, bueno, guzti hori joan zen, bere tokia hartzen, ez, proiektua garatzeko unean. Eta horretaz gain, momentuan, ez, sormen lan batzuk ere, garatu ziren, gai honekin zerikusian. Batetik, hor goian jarri dudana da Gari Garaialde argazkilariak egindako proiektu bat, eta hori, guretzat oso ohikoak diren paisaiak, edo muga ondoko paisaia horiek ez, argazkitan ateratzen zituen, guretzat ohikoak diren bezala, baina batean migratzaile bat ikusten zen hor garotartean, eta ez, pixka bat, gertatzen zena erakusteko, eta bueno, ondo ez hori ez, sortzeko ere, interesgarria iruditzen zitzaidan. Bestetik, Bidasoan gora izeneko lana, pare bat urte lehenago argitaratu zena, liburua, proiektua egiteko ere askotan lagun izan nuena, eta paisaien irla, ziurrenez, batek baino gehiagok ikusia izango duzuen pelikula. Eta, bueno, garai honetan baita ere Fermin Muguruzak ere Bidasoari buruz dokumentala egin zuen, eta, bueno, guzti hori izan nuen pixka bat, helduleku. Hemen duzue, hau izango litzateke ikasleen kuadernoaren azala, eta, bueno, erabili izan ditudan baliabideak, lan kuadernoa alde batetik, eta bestetik, informazio iturriak ikasle horiek beraien proiektua elikatzen jarraiz ezaten. Proiektuetan oinarritutako ikaskuntza metodologia erabili zen, bai? Eta hasierako fasea, bitarteko fasea eta amaierako fasea bereiztuta agertzen dira proiektuan zehar. Eta, bueno, oinarrizko konpetentzia guztiak elikatzen dituen proiektua dela esan genezake. Bueno, noiz implementatzea ikusten zen, urtarrilean, Iraletik itzultzen nintzenean, 3 asteko tartea, 6 saio, bai? 3 aste ez barkatu, 2 aste, bai? DBH lau, gizarteko saioetan ikusten zen, bai? Eta baita ere ikastetxeak bazuen garapen jasangarriko helburuekin proiektu bat, eta, bueno, hortik ere landu nezakeela ikusten nuen, bai? Eta, bueno, gainera ikastetxean eremuka aritzen zirela manekien, proiektuka ere zenbait gauzetan baietz, orduan hortik sartzea pentsatzen nuen. Helburu nagusiak, muga zer den ulertzea, ikasleek, hor aurrean daukaten errealitatea delako, mugak egunerokoan zer eragin duen, mugak zer bilakaera izan duen, muga ez da beti hor egon, eta ez du beti forma berdina izan. Bestetik migrazio mugimenduak ezagutzea, Euskal Herrian migrazio mugimendu horiek historikoki forma ezberdinak izan dituztelako, eta protagonista desberdinak ere. Eta azkenik, Euskal Herritar bezala ere ez, nola eragiten digun mugak, batez ere, Euskarari dagokionez, Euskal identitateari dagokionez, ez, nola mugaren bi aldeetan, izaera
antzekoa edo berdina dugun herri bat bizi garen baita ere, eta bueno, hortik landu nuen eta esan dudana, muga horri ahal baldin bada abantaila horiek bilatzen saiatu. Eta bueno, hemen pixka bat ze oinarrizko jakintza lantzen diren proiektu honetan, ez? Informazioa bilatu, geografia aztertzeko teknika eta metodo zenbait ikusi, egungo mundua nola antolatzen den politikoki, denbora historikoa nola landu, arazoen aurrean norberak bere iritziak argudiatuta botatzea, edo europeismoa, gaur egun hainbesteko garrantzia duen Europar elkartearen egoera eta etorkizunari buruz pixka bat hausnartzea. Berriro QR kodean norbaitek deskargatu nahi baldin badu. Eta ikusiko duzue hor, batez ere ariketak daudela, baina pixkanaka ariketa horietan ikasleak elikatzen joaten dira, gero eta informazio gehiago biltzen dute, gero proposatzen diren, azken helburua edo produktua egiten joateko. Eta, hasierako fase horretan, batez ere, azaltzen zaie muga noiz eta nola sortu den, bestetik, Bidasoaren bokalaren airezko irudia ematen zaie, eta galdetzen zaie ea hor ikusten duten marrarik, ibaia da, orduan Hau da, pixka bat hausnartu arazi egin nahi zaie. Gero, Begigorri izeneko pertsonaia bat asmatu nuen, faisaia izango litzatekeena, faisaien uharteari keinua eginez, faisaien uharteak badirudi ez daukala izenak faisaiekin inolako zerikusirik, itzulpen kaskar baten ondorioz sortutako izena dela, eta bar. Eta hori, behin kuadernoan guzti hori aztertuta, irudiak eta kontzeptuak lotzeko ariketa bat eskatzen zaie, eta azalpen testu batek ze egitura izan dezakeen proposatzen zaie. Azken produktua azalpen testu bat izango delako azken finean. Ondoren garapen fasean, hori esan dudana, proiektu hori pixkanaka elikatzeko iturriak ematen zaizkie, Ainarak izeneko dokumentala, horipean, xamarren, liburutik, testu batzuk moldatu eta horiek eman. Horren ondotik baita ere, korrikan oso ezagunak egin ziren irudiak, ez da nola migratzaileek korrika baliatu zuten muga pasatzeko. Eta horren inguruan baita ere, pixka bat pentsarazi nahi nien ikasleei. Bestetik, Bidasoa mintzatuko balitz ere, hor garai horretan Axut konpainiak egin zuen antzerki bat izan zen, eta mugari buruz aritu ziren baita ere, eta horien bideo bat proposatzen zaie kuadernoan. Eta gero baita ere, Bidasoako eskualde guztian, eta Baztanen, eta Euskal Herrian, mugaren inguruan, oso ohikoa izan den kontrabandoari buruz baita ere, iruditzen zitzaidalako kontrabandoa ere bazela, mugari abantaila hori, bilatu nahi izatea, edo muga gainditze bat, norberak bere intereserako erabiltzea, mugaren gainetik jartzea, azken finean. Hori egin ondotik, proposatzen zitzaien ordura arte elikatutako informazio guzti horrekin, collage bat edo komiki bat egitea ikasleei, pixka bat bitarteko fase horretan nola doazen ikusteko eta ebaluatu ahal izateko ere. Ondotik, informazioa gehitzeko edo zabaltzeko beste zenbait lanketa eskatzen zaizkie kuadernoa begiratzen ari bazarete, aurrera egingo dut. Eta ekintza osagarri bezala proposatzen da baita ere, ikasleekin, Irunen ikastetxea egonda, migratzaileek egiten duten norabide hori pixka bat edo ibilbide hori ezagutu, eta laguntza ematen aritzen diren, Irungo sarearekin harremana mantendu eta beraiekin hizketaldi bat mantentzea. Eta pixka bat, Irunen horrelako ibilbide bat ematen zaie migratzailei, jakin dezaten non eduki ditzaketen laguntzeko postuak. Orduan hori ikasleekin egitea eta lantzea izango litzateke proposamena. Eta azken galdera edo azken fasean proiektu honetan,
bueno, proposatzen zaia azken helburua izango dela testu egituratu bat idaztea, ematen zaizkie pautak edo hori egin ahal izateko, bai? Eta eskatzen zaiena da, bueno, taldeka lantzen dute horraino, taldean landutakoa arbelean, talde handian, ez? Azaltzea, ideiari nagusienak arbelean idaztea, eta ondoren talde osoaren artean testu egituratu bakar bat egiten saiatzea. Eta testu egituratu hori izango da ondoren, herriko aldizkarira bidaltzeko iritzi artikulu bat. Pixka bat, proiektuan zehar lantzen joan diren guztiarekin. Hori da proposamena, eta aurrera egingo dut. Hasieran ebaluazioa egiteko, bitartean ebaluazioa egiteko, bukaerako ebaluazioa egiteko, taldeko ebaluazioa egiteko, norberarena egiteko, hori guztia egiteko tresna batzuk eskaintzen dira, hor txikian jarri dizkizue danak, eta aurrera egingo dut. Eta, pixka bat, nire aurretik egon direnak aipatu duten bezala, proiektu hau ere gazi gozoa izan da, bai? Ze batetik, proiektuarekin joan nintzen, baina, DBH lauko klasean nahi nuen implementatu, baina hori, kurtso hasieratik programatuta zeuden zenbait gauza zeuden, eta nik ezin nituen mugitu horrela eta horrela. Orduan, eta bi aste hartzea hau lantzeko, ezinezkoa bihurtu zen. Gainera, bi irakasleren artean koordinatzen genuen 4. maila, eta oso zaila zen koordinazio hori ere, beste irakaslea mintegi burua zelako, eta ikastetxean, eremuka lantzeko proiektu horren baitan, oso figura garrantzitsua zelako, eta nahiko lan zeukalako bere buruarekin. 11 proiektutan sartuta zebilen, eta bueno. Bestetik, iraletik itzuleran, Gabonetako oporretatik bueltan, azten gara lantzen, urtarrilean, eta hori, ja dagoeneko ebaluazioa hasita, eta, hezkuntza praktikak ezagutzen dituzuenentzat, uste dut oso ohikoa izango den errealitatea dela kontatzen ari naizena. Beraz, denbora ozta, eta, hor, eta hortik aparte ez da, ikastetxe berri bat, ni ez nintzen erreferentzia ikasle horientzat, neure tokia hartu behar, bai? Orduan, horre denbora joaten da, eta horretaz gain, nire ordezko bezala egontzenak ere, ikasgela horretan arazoak izan zituen, eta, etzen harremanan jartzea hain erraza izan. Eta azkenik, unibertsitatetik deitu ninduten lanerako, tesi bat abian nuen, eta, pixka bat, hori hilabete bat egin nuen azkenean ikastetxean, beraz proiektua, hor gelditu zitzaidan, saio bat egin da. Beraz, saio bakar horretan, 6 saiotan pentsatuan neukana, nola ala egin nuen. Nola, azalpenean, proiektua erakutsi, azaldu zer egin nuen, ariketa txiki batzuk egin, eta ahaltzena eginez. Eta, orokorrean esan dezaket ikaslek feedback ona eman zidatela, baina, egia da, proiektua behar bezala garatu gabe gelditu zela. Hori bai, ikastetxean utzi nuen proiektua nire mintegian, gizarte eta euskerako mintegian, etorkizunean, edo zeinek lantzeko aukera izan zezan. Ondorioak, askotan hori ez, iralen gaudenean, daukagun proiektzioa eta ondoren errealitatean topatzen duguna, ez zela bat. Behar bada urteak baldin badaramatzazu hor ikastetxe batean, errazagoa da, baina erreferentzia berri bat baldin bada, asmo onak eduki ditzakezu, baina ez da hain erraza. Bestetik hori programazioak askotan ertxiki interpretatzen dira, edo tarte gutxi uzten dute aldaketak egiteko, eta horrekin ere topo egin nuen. Hori, bestetik esan dudana, ikastetxea eremuka lanean ari zen, eta nahiko martxan dagoen proiektua da, baina hala ere horrek gora berak ematen ditu, eta koordinatu behar nuen pertsonarekin koordinatzea etzen erraza suertatu.
Eta azkenik, baita ere, geletan bertan migratzaileak izandako jendea edo migratzaileen ondorengoak zeuden. Eta beraz, nik daukadan ikuspegia errealitate horrekiko eta beraiena oso ezberdina zen. Eta hori, gainera lehen zenbait hitzartzeetan aipatu dena, migratzaileek euskararekiko zuten harremana ere, etzen hain osasuntsua esan dezakegu, bai? Baina, hau kontutan hartuta, nik uste dut horrelako proiektuak lantzeko, testu inguru egokia izan daitekeela, adibidez gaur egun Europatik dauden laguntzak mugaz gaindi lan egiteko, eta badakit zenbait proiektu abian daudela, Nafarroa, Akitania, hau da, gure iparraldeko eremua izango litzatekena, eta Euskal Autonomia Erkidegoa batuta lantzen ari direnak, eta nik uste dut horrelakoetatik zirrikituak egon daitezkela, antzerako proiektuak lantzeko. Eta bestetik, bukatzeko esan, gaur egunean bizi dugun errealitatetik, gure esku dagoela baita ere egin batean, bizi ditugun muga, oztopo, horien gainetik igarotzea, jarri ditudan kontrabandisten adibideak edo Aizpurutxoko adibide horrek erakusten digun bezala. Ez da erraza, baina nik uste dut garai hauetan eta bizi ditugun egoera desberdin hauetan hori egitea dagokigula. Eskerrik asko.